Izerdi Patxetanen, herri kirolak izango ditugu berbagai oraingo honetan. Zehazki, Karmele Gisasola elkarrizketatzeko sortea izango dugu. Uda lesionatuta igar ondoren, jadanik etorkizuneko erronkei begira dago Maiabiarra. Ia zer kontatzen digun. Sartu introa eta has gaitezen Izerdi Patxetan. Bertatik eta bertarako. Bueno, Karmele Gisasola, guardion. Eguerdian. Ikusten duzuen bezala, gaur hitzordua zelai landetxe nindo. Bai? Zure etxean zehazki, Bai? hemen harri singuratuta. Bai? Bizioso bat hemen zuk, ez? Bai, bueno, hau izan da gura mamatailen etxie, gure aita eta osaba hemen jaixo ziren, gu justo aldemeneko etxe baten bizi diga, baina bueno, gurasoek erabaki den landetxe bat zabaltzie, horren aurretik, aitak asti izanien, harritoki hau iban, berak entrenatzeko, berakin batera beste batzuk etortze ziren, entrenatzera, orduan guko bizi guztion ikusi dugu, aitan entrenatzaile etortze zan, Pedro Salegi, langa ez izena berana, debatik etortze zan, eta nik enak izan ondino txiki-txikitetik, beti ikusi zen dugu, ikusi zen Pedro etortzen, esanak izan Pedro esaten, perdo, eta ez dakit, eta beti karameloan zainoten ditu, beti karameloan zaino, orduan hemen aita ikusi dugu entrenatzen, baina egizean ja txikixen itzela, ja aitak harri jasotzi egitsi bala, 20 urte pasau zituen bertan, eta gero, bueno, beti egon izan da jenti hemen, orduan, beti ikusi dugu hemen sosetan. Hemen, kasu honetan harri singuratuta daz, Bai. zuk herri kirolen modalitate hortan, hainbat, ez? Bai, 18 disiplina dauz, bai. Hori da. Baina azken aldixan, kasu honetan zabiz gehien bat, harrixekin, ingudiakin eta Bai, aizkoran, hori da, bai. Zer dela eta ez dakit zure indargune dien, edo gehien harreta ditzen dutzuen modalitatea dien? Bueno, hasi nintzen trontziaz. Eta gero lehen guzinekin batera, dan aukiogu etxien. Gu momentu honetan harretokixen gauz, basa herrixen, baina bueno, beste beratxua aizkora tokixe dukogu, gize probako tokixe bai, da materiala beti etxien aukiogu. Orduan hasi nintzen trontziakin, gero txinga proba honitun, gero ingudi bai, eta gero hasi nintzen harrexakin, beti izan du ni nazelan eskain hartzu bat. Ez asko zentratzaga fizikoki, baina mentalki bai, mentalape asko balixo dut, ni bixetan pixka makalana edo ahultasun hori badeuket. Eta, bueno, harrixekin hasi nintzen, harri txikitsuekin, ena izen harri astunek jasotzeko eta ez dut nire bidi bestoi horretz. Eta gero proba noan aizkori eta aizkori asko gustatzen jata, gitxia sufritzot, harri jasotzen asko sufritzot. Orduan, bueno, momentu honetan, badakit ezin dela bixetan gorengo mailan egon, eta bixetako bat aukeratu bikotela laster, baina, bueno, bixen bitartien hor nabil, eusten, aldana. Da, gainera, modalitate hauek ustartzen dituzten pentatloian be parte hartu izan duzu, eta gainera zelan, txapeldun izaten 2008 urte hor da. Ez duket, justo hor da hau, 2018ko etxaine, eske pixka eta ez da izan esplikau. Pentatloia hasi izan, 80garren hamarkadan, nire aitak eta parte hartu den bere sasoien. Hainbat urtez esan nahi, eta 2018 barriro hasi ziren. Eta hasi ziren nire nebie eta bi mutil gaztek hartu den parte 18 urte eta bestik zahar hauek ziren, eta antolatzaileek ezauzkun, handik gero txuera handi pare bat urtera, eta ezauzten, joe, nesken zera enbida bebai. Nesken pentatuloi bebai enbidat esan duten. Ni prest, baina ni ez na presta onbidan bakarra, niri, jentik lagundu bizaitu, niri batematek erakutzi bizte aizkoran, batematek erakutzi bizte gizaproban, arrixen bida, eta esan duten, ni prest nau, baina komentzio biruz nire etxekuek edo, bueno, niri lagunduko aztienak, eta aita eta osabe komento, eta ez ben dudaik euki, aitak eza, klaro, mutilena jabazak isen 1 kiloko bolie, 400 kiloko arrixek izaproban, 3 kana erdi, 50 kiloko txingak, 3 kilometro korrika, baina izaten duen neskena zelan. Osa, ze pixu erabiliko gu 300 kiloko arrixe asko izango da, 200eko gitxi izango da, bueno, 50 proboko gu ondo badoiz, horrekin. Eta apurka egixe da 2008 batien jokatu gendule, 2008ko lanak pixkat zailduen genduzan, ze pasau ginen, zelan pasau ginen, txingak adibidez, 25 kilotik 35 pasau genduzan, eta arrixe, oza, aizkora egurrek bebai, 36 ontzatik 45 ontzera pasau genduzan. Orduan, bueno, apurke moldatzen juna, baina egixe 2008 izen zala azkena, eta ez dakit, urrengo urteetan beste honor prest dagoen, edo ez, egixe da azkeni modalidade askotan sartze gaiela, eta danera nahi heldu eta danera ondo heltzi pixkat zaila da. Da, txapeldun, pentatoian txapeldun izan ziten egun hori nola gogoratzen duzu? Kriston posakin, enan, espero, oso ondo sentidu nintzen, oso neskan nerviosina. Berez lasaixena, baina gero segun nos nauen eta segun ze plazadan eta segun zerren bidan oso nerviosa jartzena.
Eta betiko modu nerviosa plazaratu nintzen, baina gero badakit pixka gozatu inabala eta nik gorrotot korrik egite, gorrotot bizi guztien gorroto izan dut. Ena zondo moldatzen pixulartxo daukat eta deia eskorrik ere, bueno, gustura ibili nintzen 2021 garren urtien, 2021 ez, 2022ko txapelketi izteuk eta oso zapore gasiko zua zamaitu nahi. Oin, etorkizuna begira, ez dakit erronkaren badauketzun begiz jota edo prestakuntzaren baten murgilduta zauzen edo? Aurtengo urtien niretzako oso gogorra izan da, lezeño baten ondorioz udako hainbat txapelketa eta hainbat erakustaldi bertan bera etxi behar zitut. Eta hori berreskuratzi ja nahiko izan da, kostau jata barriro azti, Euskal Herriko txapelketan, harri jaso txapelketan ez nire nivela emon. Bueno, nivela, lezeño batetik etorri etxe, jakine lezeño batetik atorrela udan ez dutela harri jasotzen egin, ez di marka txarrak. Baina emitzen izan harri jasotzen eta pena puntu hori badauket, oina eskoran hau pixka murgilutek eixa, oine baduko Binakako txapelketa bat, Santo Tomasetako txapelketie, bueno, apurke. Ez dakit, ezken ez dakit atorren urtien undin ora jo omeño. Oine, ez behin etorkizun apur bat aipatu da, estapenetara buelta egin gauz, eski mundu honetan nola sartu zitzen, eta zuk elkarrizketa askotan aipatu izan duzu gazte zitzela, zuek mundua guztau bai, baina erreferente falta bat zeuketzula, eta horrek pixkat oztopatzen dauela lehen pausu bat emoti hori, nahiz eta zure familian betidanik ikusi, ez? Bai. Zelai saga horretan, badanak egon diela mundu honetan. Nola gogoratzen dituzu urte haiek esateko, kirola gustatzen jat, baina erreferente falta honek pixkat atzerat goratzen. Zango nuke erreferente falta barik gaur egun sare soziala dugu guzan moduen, Instagrama, zabaltuzu, YouTube, no herrikirolak domeka arratzaltan emotan ez lauretan, lehen ez egon olakoik. Zarenot, jute zinen edo ikustera, edo igual telebistan emote bentxapetetan bat edo beste, baina esan, ez dakizan esan, basago esan neskak, hasi izan miren Urkiolarri jasotzen, Mari Jose Sardon, Idoia Etxeberria, eta ziren, neska batzuk, zer esango zut, 100 kilo eta 120 kilotik gora jasotzen zitu esan neskak. Klaro, ni nintzen kirolari zi orduan zaten ni de palo ez nazelduko horra. Orduan nik uste gaur egun dagoela pixkat, abaniko zabal bat esaten dena, neska batzu dauz, harria hondiztara bidatzen dienak, beste batzuk ez hain hondixetara, beste batzuk txikixetara, eta da nadie harri jasotzaiek, ez da dudan jartzen. Orduan, klaro, nik esaten ni plazaratzen mana 50 kiloko harri batekin, edera lotzie. Ez? Zen nahi duket alde menien 1 kilokin. Eta bixoga harri jasotzaie, obviamente, baina, pixkat ikusi barik edo ez duen hain zabaldute moduen edo, eta iskori adibidez, lehengo idatzi bat topau dana bi gizon aizkoran dabizena 1802 urteko da. Nesken lehengo aizkolari txapelketa bat ofiziala Euskal Herrikoek 2018 jokatu zen. Orduan, nik badakit gure aurretik neskak bai egon diela, bai aizkoran, bai harri jasotzen, baina gaur egun dagoen ikusgarritasun hau ez dela egon, eta igual baliabide pixka falta izen diela bai igual. Esango zenuke azken urtetan, herrikirolek egon diene askundian, gehien bat emakumeetan, horretan eragina izan daukela, bai sare sozialak eta telebistak emundotzen. Duda barik, komunikazio aldetik kreston lan hain da, egin dabe, edo indozue, edo iten zabize, ikusgarritasun hau emonez, zadibidez, 2000 ontxe, txapelketa asko, ontxe gabez jokatzen lehengo aldiz edo, pintatoloi 2001 garren urtien jokatu zen eskena. Mutilena, 1900 da ez dakiz emagarren nien, 80 hamarkadan. Donostiako adibidez oso ezagunedan Igeldo harri jasotze txapelketa, mutilena jokatu da, 30 urtien, neskena lehengo aldiz 2022. Orduan, mutilena apustuek urtero ikustuguz. Neskena bat eta bakarra jokatu da 2015. Orduan, horretxaik nahi esaten, azkenengo urtietan hasi gaiela, gero ez da ikusgarretasun gehiago moten. Lehen egon dila neskak bai, eta kristonak izan dioz, eske benetan, Idoiak egin izan lan bat, Mari Jose Sardonek, Mirenek, kristonak izan dio. Orduan, klaro, zu ikustezu hori, dezetezu jo, nik 120 kilo, oso urrin, eta gero ikustezu, zuk zure bidien aldo zule bai, eta izen alzaiela kirolari, eta izen alzaiela jarrotzaile, zein eskolari, zein zuguruzune. Eta zure kasuan, nola izan zen momentu hori esateko, plazara irten nahi dut, eta honetarako balio dut, eta hoi nahi dut, nola emoten dago zu eselako neskatek pauso hori edo noiz izan zen? Aitak esan da, klaro, esatuten moduen, hemen harri jasotzera etortzen di, eta lehen txikiten etortzen zen Ermutik Aritz Etxeberria, nire nebi, eta urdaz juntatzen ziren irurek. Emote den, Los Tres Mosqueteros. Gero erakotzeko zetarrak askiat. Nire neguzo ibiltzen zen aizkoran. Orduan horreko itxite zegoen plazarik plaza ibiltzen. Horrentako supernormala zen 5 urtekin, plaza erdire urtetzie, harri jaso zein aizkoran etxera. Eta gu ikustera jute ginen. Eta askotan ditzotzu eta esatutzu
nahiote, aretxabaletako jaixetan herrikirol saio bat nahiot. Zuk imagina, ja badukuzu nire kontaktu eta esatezu. Carmele, aurrekontu hau dugu eta ezakit, esangot, azaroak 17 ordubeteko saio baten nahiot. Zeintzuk ekarriko zuz edo zer? Holan pixka askotan holan jokatzen da. Orduan, deitu otzien isurretatik aitai, auzo batetik. Eroten izelai, preparaik zera bat, ezibizino bat. Aitak ez ezten, jo, Carmele, ja, ez duzu uste zeupe aldo zule zozerrain, da lehenguzinekin batera bat rontziaz edo pixkatazi. Eta zen, bueno, vale, probaen gogu, eta beti esatuten modu, materiala beti etxin eukio orduan, esan izen gauza raro bat guretzako. Eta gaur egun, egia da, sekulako askundi izen duela emakumeetan herrikirolak, nahiz eta, esan bezala, gauza neko berria izan, gizonezkoekin aldeatuta. Oraindik zuk nabarmentzen duzu edo hautematen duzu galako arrakalaren bat gizonezko eta emakumeen artean plaza irteteko orduan? Nik izango nuke ja, eski ez dakit hemen ja pixka terreno pantanoso bat edo da, askotan behin esan aban eta titular moduen opinioen eta eskaten, bueno, eski egixe da, ez dakit askotan kirolari honan azelako deitoztien, edo emakume bat nahi dalako plazan. Eta nik uste bai, eskerrak emakume hori nahi da bienei, badauk egun urtetzeko aukeri. Ze igual beste askoren gaitik ondinope jarraituko ben gizonak eta gizonak urtetzen, eta beti izangot, zen egitako 20 urte paso zituen plazan, eta ez ban plaza bat emakume batekin konpartidu. Niretzako hori oso esanguratsu da, jakin de herrikirola baserriko lanetatik datozela, adiez txinga jokue kantinetatik dator, gurien amamak betetzen zituen kantinek bera bajatzen astuak edo Ran Roberakin ermure esni partitzera, zegan danek iteben, nik etxeko 3 emakumeen nire ama eta nire 2 amamak ikusituaz segiakin bedarra mosten gana huentzat. Orduan, hauek ez eukitzie plazara urtetzeko ez, aukera ez, ideiari pez, osea, dinot. Ba, bueno, eskerren bintzen bat emate gure aldeko apustu indaben, da, bueno, hor gabiz bintzet. Eta herrikirolen askunde honetan, nola aurre ikusten duzu etorkizuna? Etorkizunik badau? Nik esango nuke baietz, gero beste gauza bada, zen nivel, segun, claro, eski 18 modalidade dauz, osea, claro, askotan zentratzaga igual harri jasotzen da iskora, baina eski 18 modalidade dauz, eta ez da erreza. Pentatloia, nik nesketan oso maldan bera ikustot, ez duzuk ezurrik esango. Harri jasotzen oso auge honien ikustot, eta eskolan ondo ikustot. Datoz neska gazte batzuk bildurgar kriston inderra deukienak, kriston apustu indabenak herrikirolerekiko, gainera zentraudie, zuzonien harri jasotzen, edo zuzonien eskolan, eta hor dabiz, buru belarri, marka oso honak inez, eta nik uste bintzet ondino beste pixkaterako bintzet badauela herrikiroletan etorkizune. Zaten modu, hainbat modalidade dauz, da igual danetan, ez da, baina, bueno, askotan bai. Eta zela datuan prestakuntza bai, ez? Azpiti datozen kirolari hauetan, gero ez da indartxo bat datoz, gero ez da prestatu hauak. Bai, batzuk badaukie ja lehendik pixkate kirolen ibilite datoz, edo futbolen ibilidia, edo pilotan ibilidia, orduan ja gitxigora delako gorpuztxo bat, edo gitxigora delako jakintza bat badauki entrenatzerako orduen, baina igual gu jote bainen entrenatzera eta eszentrikadak eta ez dakizer, klaro, nik hori egitea izototzet, edo gomekin eitxo gule, eta ez dut horrez etxurra da, ez? Horiek hartzen zitu esan paliza batzuk lurrien amaitzenak. Kristona agujetekin, eta ez, eta guk, igual, bestelako entrenamentu batzuk egin gimnasitxuen, edo, bueno, entrenadoriakin, edo, bueno, bakotxa bere kasetara hiltzen da, eta bakoitzak bere modure, baina, bueno, bai, gauzak asko aldatu die. Eta zuk pertsonalki nola enfokatzen dituzu prestakuntza, dakite modalitatearen arabera suposatzen dut aldatuko dela, ez? Baina oro arrolako gakotxo batzuk ematen Txarra daukegune da, herrikiroletan gabizonok ez dukegule agendarik. Nik urtarriak bat, nik ez du jakingo, zema txapelketa, noz, eta nora jongo nazen. Osa, ez dakit. Orduan da, berbenir. Da, orduan pixkat, normalien niretzako txapelketari garantzitsunak Euskal Herri mailako edie, eta horrek bi harina abisatzotzu, baina, klar, zuk ez dakizu, abuztuak 15 izango da, ekainak 10, urtarriak 10, edo ez dakit, azaroak 20. Orduan, klar, zuk imaginau, zuk urtarri batean hartu zule zure oporrak, ez dut, bueno, ni azaroan jongo naz oporretara, eta derrepente, azaroan da txapelketi ez eitxozu. Bueno, da bakoitzak aldaren egiten dago, eta nik hemendik mezu bat mesedez agenda bat. Ia txapelketa benetan noz izango dien, eta zentratzeko bai, eta gauzak argitzeko zoztugu jakitzen. Orduan, apurka-apurka jute da, nik entrenadori emototzetea agendi, eta esatzeko, bueno, erakostaldi hone dukeaz, aizkolan entrena biot, ez dakizer, eta gero berak moldatuzte pixkate zelanen, eta elkar laguntza batekin beti. Aipatu duzu nola lesionatu dagozan uda honetan. Zuen kasuan laguntzarik izaten duzu, esan nahi dut, fisioterapia esuntua, nutrizioa, ez dakit. Gainontzeko kiroletan nolabait arruntena dana, herri kiroletan hortan beha eman di aurrera pausuak?
bakoitza doie bere kasetara. Osa, dinot, ona etortzen dien batzuk juten dien gimnasiora, beste batzuk hauren kasetara egiten dabe, beste batzuk juten dien nutrizionistian gana, psikologora, fisiora, hori bakoitzan esku geratzen da. Osa, gero momentuan arabera bai, esatuzu jo, txapelketa hau preparatzen nahi, psikologikoki ez nago igual hain ondo, bai juminase terapiara, bakoitzak pixkat beran bidi egiten da, zentzu horretan. Eta esango zenuke nolabait euskal herri kirola, euskal kultura edo euskal herrisai betianik egon da oso lotuta, azken finean herri kirolen jatorria edo sustraiak Bai, hemen dauz, bai. oindala gure arbasuek itxez dituzten Lanetatik datuz, lanak, bai. ez? Ez dut ez da galdera bat, baina bai esaketan dutzuke hausnarketa pixka bat itxia horren inguruan. Nolako lotura daukon herri kirolak Euskal Herriko kultura batian edo nola elkar elikatzen dien? Gu gaur hemen gauz, gure arbasuek, gehixen ebintze baserrezan egeben lanagaitik. Osa, nik ez dukut baserri hauen nik egin delako, nire arbasukin dabielako, sostengatu da delako, sostengatzeko guretzako gaur egun kirola edo joku dana garai baten lan azalako, lan hori einez lortu da aurrera egitea, egisa herri kirolak jatorri bai apustuetan daukela pixkatez. Askotan, baserri lehen lehen hasien, herri txiki baten antzekuek. Normala zen 11 zein 18 pertsona bizitzea. Aitia, mama, seme alaba, karek aukitze zitu esan bestez igual 8 bat alaba, morroie, krisedie, tio solteru gatze sana, tia solteri gatze sana. Eta banek egiten lan, barren esotzen, astelen naizen, igandi izen, asteazken naizen, goxuko zeirek edo arratzaldeko zeirek. Osea, baser txiki mototzien jaten. Ganaueko mototzien, belarretan emizan, zainduen bizin ganauek, jatxin bizien, ez dait. Orduan, lana zana, guretzako gaur egun kirola esan da askotan, hemengo baserrikoak atzeko baserrikoa ibeitzen, ia segiaz, zenbat denpora mosteban. Eta esatotzen, ostia, nik hori baino gehiago moztu eta puztu botakotzet. Pixka dator, norgeiagoko horretatik, porque arrotasun edo zein da hemen fuerte hobe bai okio, hemen inguruan bai egon da, eta horri eskerre bai lortu da.